bezalako egun batek ematen du aukera jende askorekin euskaraz hitz egiteko eta normalean euskaraz egiten ez duzun jendearekin edo ezagutzen ez duzun jendearekin euskara egiteko. Tabernetara joaten izenean normalean euskaraz egiten dut eta ere gustatuko litzaidake erosketak egiteko momentuan euskaraz mintzatu ahal izatea. Ikusi dut nik behintzat, espero nuen baino jende gehiago hitz egiten duela edo badakiera euskara. Andaluziar familiatatik etortzen naiz eta, claro, euskara ez egiten, nik ere ez. Hasi nintzen 7 urtekin uste dut euskara egiten eta bai, erabiltzen da asko, Ematen du Araban eta Nafarroan ez dela erabiltzen asko, baina erabiltzen da. Gustatzen zait, bai? Hor, euskara maila igotzea eta euskararen erabilera finkatzea gorago. Euskaraz egiten dut interneten, nire egunerokotasunen ere euskaraz egiten dutelako. Ni euskaraz bizi naiz edo euskaraz bizitzen saiatzen naiz behintzat, bai familian, lagunekin, lanean, kalean. Gazteleraz, inglesez, frantsesez, pila bat dago, eduki pila bat dago jada hizkuntza horietan. Orduan, euskarak ematen dizuna da esparru horretan berezitasun bat, oso pertsona gutxi gaudela hori egiten dugunak. Interneten euskaraz gehiegi biltzen ezan pertsona bati edo ausartzen ezan pertsona bati nik gomendatuko niokena da animatzeko. Lagun askorekin euskaraz egiten dut, baina saiatuko naiz, jende gehiagorekin euskaraz egiten. Hitz egiten dudanean Bizkaiko edo Gipuzkoako jendearekin daude erderaz egiten, eta ni nago euskaraz hitz egiten dut. Lehenengo hitza euskaraz egiten baldin badezu, ematen duzun aukera da besteak ere bigarren hitza euskaraz egitea, eta hor euskarazko elkarrizketa bat sortzea. Nei adibidez gustatzen zait, norbaitek naiz eta lehenengo hitza gazteleraz egin, ni saiatzen naiz erantzunean euskarazko hitzen bat sartzen naiz, eta ez izan agian esaldi osoa euskaraz, gustatzen zait erantzunaren parte bat euskaraz izatea, parean daukaten pertsonak ulertu dezan euskaraz badaki dela, eta beak ere baldin badaki, helduleku bat eskaini, euskarazko hitz horri heldu eta igual elkarrizketa euskaraz bukatzen dugu.